orduko hartan uste dut 2015an argitaratu zela, 2007-2015 arteko historien aukeraketa bat bildu genuen, eta uste dut biok ere personaiarekin halako borroka bat bagenuela, eta horregatik kinka larri horretan utzi bagenuen izan zen ez ginelako ausartu akabatzera. Denborarekin, erabaki genuen ezetz, merezi zuela bizirik irautea. Eta erabaki horren ostetiko historiak dira hemen bilduta daudenak, ezta? Danik esan duen moduan, nik uste dut oroar historia oso parodikoa dela, ezta? Hor goizetako arena, baina hasieran behar bada evidentegoa zen, hori de Godfatherren referentzi horiek, zera mantxetan bertan eta ainagerikoa direnak, ezta? Eta bere personaia ere, ba, nolabait ere, ba, mafiosoaren parodia hori, eta bitxarrerien jauna zeukan azpitituloa ere. Eta bai, bizitza propio hartu du, eta historio batek bestera darama, eta batek behartzen du, nahiz eta nik uste historiak modu autonomoan irakurri daitezkela, berari dagokionez, bere egoerari dagokionez, protagonistari dagokionez, historio batek bai badintzatzen du, horrengoan onasten duen, ez, gutxi gora bera. Eta orduan hau da itzulera baten historioa. Paristi datorren artista da, aurreko albunaren amaieran zera Bogart eta Bermanen dialogo famatu hori ba, parodiatuz, ba, Paris geratzen zitzaiela horrela utzi genituen eta Parisen hasten da orain albuman. Eta handi dator eta berregin behar du bere bizitza berriz ere aurren mundu fantastiko horretan traidorea izatearen ba, zera, akusazio hori hor dagoela beti eta batez ere ba, ba, bitartekorik gabe eta gure aur besoetakoa ba, hausia da aur besoetako bat ohituta dagoena beti esne mamitan bizitzera eta ez ba, bera urrukatzera ez da. Eta historio honetan mintzat hortik hasten da, abiatzen da behe-behetik eta jakina, ba, bere guru bat eta bakarrak ora iristea da. Baina bidea zaila da eta batez ere bera bezalako ba, aur, edo, persona, nola esango, balorerik gabeko printzipioetara iritsi esten aur baten aur bat izan da ez da. Eta orduan hori hori kontatzen du, nik ez dakit nire referentzia honek balioko lukeen, baina Daniri komentatu nion, bazela ni aurra nintzenean, gutxi ikusi eta gutxiago ulertzen nuen serie bat telebista espainiarrean zela Kaida. Kaida, Iaupe de Makinak Berrin, ez da. Eta ez dakit zergatik, hori etortzen zitzaidan hemen bilduta dagoena, izenburuak dioena, eh? Ez behar bada, barruan dagoena. Ez da, nintz dut, erabat bestelako humorea dela. Eta hori da kontatzen dena, bestalde, ba, ba bueno, beti gauza hauek esaten ditugu, ez da, baina, bueno, ba, oza, guretzer proiektuak ez tono horia dela eta placer bat dela, ba, Xabiroin kolaboratzea, kolaboratzen dugun moduan, askatasun osoz, proposatzen duguna beti doa aurrera, eta horregatik daude hemen, behar bada, tematika batzuk, edo, ba, seguro asko adin horretara bideratutako beste toki batzutan ba onartuko lituzketen. Ez agerian ezer esango nuke asmoa da behintzat beti historioa gaztetxo batek irakurri alizatea eta heldu batek behar bada ba, batzuk geruza batzuk galduko dituzte, beste batzuk beste batzuk garrapatuko dituzte, baina beti azpian dago gaur egungo realitatearen parodia hori ez da. Eta gero ni horretan ez dakit den bertzotatik datorren zerbait den edo bestela nola nire garaiaren seme naizen ba zera dago reziklaje asko dago da nire eragin guztiak zinea oso presente dago beste komiki batzuk referentziaz josita dago komikia niri gustatzen zait beste komikietan ere gozo horiek aurkitzea ba ematen duelako ba bueno
autoreari buruzko pista batzuk, eta nik uste dut horrekin ales asko mareatzen dudala askotan, ez da? Ba, hemen jarri hau eta seri hau eta atzean posterra hau agertu behar da, eta hau izango da ez dakin horren karikaturantzeko bat, baina nik uste dut dela bide bat, ba beste irakurketa bat edo beste geruza bat gehiago emateko, ba, hain histori, ez da, berez, aksiozko histori, simpli bat zentik.